Begira, gauza bat da mugikorra erabiltzea edo Googleen bilaketa bat egitea, eta beste bat teknologia ahalik eta gehien aprobetxatzea. Zibersegurtasunaz edo adimen artifizialaz hitz egiten dizutenean galdu egiten zara? Normala da, teknologiaz ez baitakigu guk uste adina. Beti dago ikasteko zerbait. Kazetagunearekin zure munduari buelta bat eman eta aurrez aurreko edo urrutiko doako 100 ikastaro baino gehiagotan izena eman dezakezu. Eta pixka bat eguneratu. Kazetagunea.eus webgunean sartu edo deitu 945-062-555 telefonora. Kazetagunearekin egin klik eta aldatu txipa. Psikologiak liburuk irakurtzen azken aldian. Segureantza hartzen. Bai, ez, irakurtzalea zuzara, hemen psikologia liburuak, autolaguntza... Ez, tablan, esate baterako. Zure burmuinak, aldau eragin, zuretzat ze izan aldan arazo bat, horrek arazo bat sortu aldau benetan pentsatzezulako arazo bat ala, igual ez dago horren besterako. Zure garuna gala interpretatu du. Gure garunati ez gaiztosegin batzuk. Nahi da guan egotie beti landa, alerta. Batzuk gaiztoa hori egia da, Batzuk gaiztoa berta bat baino. Bueno, zuk alzu engainatu zure buruebe bai. Nola? Adibidez, benetan, Zuk barre eitzamasun nahi tabe bai. Zure buruetino, ez da bain txarto. Vale, behartu. Behartu. Ea publikoa mesedez. Benetan egin, barrie bromatakue. Zure buruak pentsatzen da beste. Publikoak aztu egin du hemen daudela lotuta eta etxera legin ezita. Zer pozi dauden? Orduen, nahi esan zuek behartuta badabe, zeo nahi izango dan milu zeranun burureko. Seguru! Zatuzela gure lehiakiak! Benetan! Zortzai, Niko eta Leire, Naroa Karmeli, Amaiurre eta Añez. Eta orain, nik uste dut lehiakide guztiak ere. Bai, jarri behar ditugula. Dolan, zuen buruek pentsatzen, ze ondo pasatzen ari da Leirez, dino zure buruek. Zer moduz, Niko eta Leire? Oso ondo. Oso gustatu. Irribarre egiteko moduen, Bai. Bueno, 9. saioa izango da zuentzat, 2009 euro lortuta dagoeneko. Nahi gabere irribarre egite dut. Bai. Eta denetarik egiten, finaletan horrenbeste gai eta horrenbeste gauzatxu eginda, Niko, ja tarteka segun lekua topatzen be bai. Dinot, finaletan, gai ezberdinak. Egin barre, Niko, barre. Asi gara eskutzen da. Bueno, Leire aurreko programa oso nabe bai, esango dugu, biokimika eta biologia molekularra ikasten bai bat eta bai bestie. Nabaritzen da, zelan nabaritzen zaizue. Badakizu zuek ere irribarre egiterakoan ze molekula aktibatzen diren? Ez, egia Molekulak hormonak, euse asko, bai. Hemen kontua da, saioa zeran, segundo hauek bete egin behar direla nola bait. Ari gara tira. Zer dago bazu kontatzeko, Niko? Zertxo bait? Ez dakit, zer ez egia esan. Zaila, segundo betetzea. Bai. Segundo gluzek iten diela igual, hoi kontatzeko. Begira, zeman molekula joan diren, Segundo batetik bestera. Sorte honon. Ongi etorri. Nara eta Karmele, ea zuek ere. Ez hori ez da, hori... Hori, balio du? Hau bat trukoa? Azte mazera bromatan, gero benetan, amaitze zulako. Ia ba? Bromatan hasi. Bueno. Hauek barre pixka bat, egingo lukete, gustorago irribarre, finalen bajokatuko dute ez da? Adibidez. Momentuz, 3. saioa. Gaur finala. Bai? A ver. Bueno, beti esaten da, ez da 3. eta... Zueke bazarete zentzortan superstiziotsuak eta... Ni ez dare. Ez? Keba. Zui bosta jola, katu ez bat ikusi badugu, edo andamio ez dakizerre? Igual dit. Vale. Igual hasi harko dugu zizten, bizka bat? Igual, probatu badu. Ea laguntzen duen. A ver. Gainontzean horre esaten da, ez da, etxetik, bizuko dizut kandela bat, eta norbaitari da bereziki, vibrazio onak eta bidaltzen etxetik. Amona, igual. Amona, seguru. Mari Carmen. Mari Carmen, nondarra? Zubitarra. Zubitarra bera ere, Zemat urte ditu? 83. Eta miluzeri begira. Amun magaztie. Kandela piztutan nengoa. Kandela piztutan. Hombre. Gero itzali, Bere garantzitsua. Bai, musutxu handi bet, Mari Carmeneri. Naroa zure kasuan? Ez, baina bueno. Bate gongo da. Bultzaka, edo? Etxetik. Ez? Ez. Bueno, barduan, Naroaren etxeko, Anima, esan du batek. Bultzako dizu gaur publikoan, Naroari txalo eroak. Animo egiten zatorte hon, hori da. Eta etorri berri, Amaiur Reina, ez moduz? Ondo. Zein intentzioarekin zatozte, Amaiur? Bueno, finalea iristea, o urrengo saioa,
Ondo. Aurrena finala aipatu duzu, ondo. Gutxinaka. Hori da, leku ezagutu. Hori da. Kuadrillakoak zareta, Inez? Bai, Bai, txikitatio. Oso ondo, nondik zatosia? Seguratik. Segurarrak, kuadrillakoak. Zemat, kuadrillan? Bueno, 8. Begire gongo dielako danak. Hombre. Bai. Baten bat, hemen bertan, akaso? Bai. Segurako publikoa? Orain isilik? Zer ikasten, Amaiur? Ni ingles ikasketak Gasteizen. Eta, aukera atzi erraza izan da karreri edo? Bueno, Hasi azkeneko momentu arte hor txibili nintzen, baina. Zein ziren, gainontzeko hautagaiak zure kasuan? Irakaskuntza, IBEF, erizaintza. Buelta hortan, denetik pixka bat. Bai. Lehenbiziko ikasturtea hortengoa? Hirugarrena, guain Hirugarrena. Eta ezkara da mutu. Ez. Aukerak eta. Ondo. Ainez ikasten? Ni ingenieritza mekanikoa. Eta zen doa? Bueno, Gustora? bueno, Piezaren arabera. hori da. Bestak beste, futbolien zeure herrizen jokatzen dau. Non? Bai, ezta? Tolosan. Bai. Talde oso dago, Bai. Eta esan diatenez, taldekien artean, giro aparta ere bai. Bai. Oso garrantzitsua hori. Hori oso garrantzitsu Bai. da be bai. Musika talde bateko kide be bai. Bai. Ze talde? Balantza erromerie. Balantza. Ondo. Begira, mertxanda izin Bai. Ondo, Zu baina... gainez? Ni gitarra da kantau. Ondo. Epa. Kain. Ondo? Eta Amaiurrek dantza? Amaiurek. Bai, ni lehenengo jaran hortxe. Triangelua ere bai, tarteka, bale? Baina, harinarin baten Hori. doituen Bueno, sortzen duen finalean iristea upaneska, kongitorri. Zakua harinarin ez, ondo kargatuta Ufa, daukagu. Gaur, beteta. miluzen, jokoan, 27.600 eta 50 euro. Ondo. Ikain. Eta txaloa joko ditugu ordenean. Segurarrak aurrena, Ja? Tolosalekoa gero, segi denak, ondarru, eta falta zait, debako jendea ere, haze publikoa. Ondo. Ikain. Oso ondo, Amaiurreta Inez, zuek aukeratu, zertan hasi nahi duzue? Gu potokumentan. Fotokumetan, Niko eta Leire, Tribuaren berrak. ondo, eta ikusi Ikusi beraz. makusi, naroa eta karmelentzat. Zoragarri, Mariano Izeta Elizalderen Baztango Iztegia liburutik ateratako hitzak. Jolaserako. Niko Leire bai, Itxeberbak, eta denbora Niko, Oial Zatia. Falfara. Oial Zatia Leire. Xerrenda, Pobrea behartxua. erremesa, Trikua. itzuntzia, Oial Zatia. Xerrenda. Pobrea behartxua. Erremesa. Trikua. Sagarroia. Bikain. Raketxa, baldarra. Itzuntzia. Oial Zatia Leire. xerrenda, Pobrea behartxua. erremesa, Trikua. sagarroia, Raketxa, baldarra. falfara, Berritxua. itzuntzia, Hil. kariotu, Oial Zatia. Xerrenda. Pobrea behartxua. Erremesa. Trikua. Sagarroia. Raketxa, baldarra. Falfara. Berritxua. Itzuntzia. Hil. Orakatu. Oial Zatia. Ai! Hil. Kasatu, Kasatu. geratzen zena ze ondo egin duzuen biok horrete, ba, punturik ez. Kasatu, ez du ezkondurekin loturarik izango? Bakasu honetan, Ezpa. Matematik esango du, ezkonduta edo... Kasatu. Nara eta Karmele, ikusi makursi, ze animali guztoko? hipopotamoa. Bai, hori... Hipopotamo Etxean baduzu? Bai, ondo? Guraso egezian eusen. Bai, naroak eskatu du berea, Karmele, zuk eskatu beste bat. Ardilla, igual. Bueno, batentzat badago orduen. Ados. Adi, batetik sortzira. Barraskiloa, izokina, astoa, zerria, oilarra, hipopotamoa, eskorpioia, labezomorroa. Eskorpioia, naroa. Zazpi, Izokina, 3, barraskiloa, Bat. astoa, 3. labezomorroa, 5. zerria, 4, oilarra, 5, hipopotamoa, 6, eskorpioia, zazpi, izokina, 2, barraskiloa, bat, astoa, 3,
Epa, la beste morroa? Zortzi. Apa! Oso ondo. Hipopotamoa agertu baita. Denak pozik, 1 puntu. Ondo. Eta txakurretara pasako gara orain. Ah, Ez dakit, ondo. Seguran, etxean baduzuen txakurrik. Eta nahi ere. Ni bai bestia duzten. Eskotan gertatzen da hori, zuk ze ekarriko zenuke, gainez? Ni perrolo txokesloago. Txekoslovakoa, hori guztia. Bueno, txirritatxo ez dabil berezi kontentu, Inguruan dituen txakurrekin eta, zerne, hitzak eta oinak hemen. Eta guazen, azken aldian txakurrez Lepo. daude gure hainbat Parke. Rottweiler, Boxer eta Pitbullak. ez da erabiltzat Aparte. piztia hoien jabe Batzuek. patxadalatza Dakarte. lasai ez dizu ezer Egingo. hanka jaten didan Arte. bo! Zeitzura hona duen honek, ia? Danak! 1 puntu! Oso ondo! Eta aurrera egin aurretik barkatu gainez, perrologo txekoslovakoaren kontua, hori da, nonbait ikusi duzu baten bat, Bai. Bueno, Instagramen dola. dos, saretan ikusi, eta halako bat, eta negoziaketak etxean momentuz, Gaizkia bize. Ikartuko dut, aber nire bizilagunaren txakurra hori bada, bai, ze? ingot baitu, eta zauri oparitu. Oso ondo. Vale. Eta Da, bestela ingot baitu, da gorde. Ondo. Lekuren baten. Eta krimena grabatuta geratuko da hemen. Niko eta Leire, imintzio batzuk, hartu lekua, Naroa eta Karmele bezaldean. Puntua garrik dugu bereziki Ataun Donostian, beraz. Animo! Eta denbora. Bigotia. Ondo? Bigotia moztu. Oso ondo. Bigarrena. Kaja bat, bota kaja. Zuaita. Torrefel. Bai. Torre. Bai. Torrefela, goiko punta, igo. Igo. Oso ondo. Denbora dago, Berua. Etzan da, beruak ireguzkitan, ondartzan. Sauna. Bai. Saunan, bi pertsona saunan, bi lagun saunan. Besarkatuta. Sauna batean, gauze bizkan. Oso ondo. Bilagun! Muskulito! Bilagun katxarro, ezta? Guapo. Zertara joan dira saunara? Eta laguntxo. Ondo. Saunara joaten da, horrek bizek, Bai, izerdia botatzera. izerdia botatzera. Noski. Oso ondo, 60 puntu! Naroa eta Karmele, eutxi, txampa honi. Hartu lekua, segurarrak bezaldean, eta bota proposamenak, Aurrera, denbora. Bota. Kotxea, istripua. Nola egiten da hori, Naroa? Korrika, gidatzen. Zer da? Istripue, Kurba. kurba. Denbora. Autobuse jun, trena. Trena pasatzen Trena ikusi. ikesi. Bigarrena. Trena galdu. Bigarrena. Sega Sega moztu. mozten. Belarra Zer da, moztu. bela? Belarra moztu. Segalari, Ondo? Bai. Bia bizok? Bi amona. Bi... Bastoia egin bi atxuna amona. Bi ramona. Bi... Eldu. Eldu. Bueno, zehazki? Bi amona, bi Zer dira? eldu. Bi emakuma. Bi emakuma. Zer izaten da? Bi- Adin hortan... Zarra. Baina... Bi eldu, bi jubilatu. Bai, non? Peni horren. Itzeien, beti horren No? banku baten. Bai, itxeitan. ondo, eta? Lehenbizikoa? Trena galdu, trena galdu. Trena gabe Trena ikusten. berandutu. Trena? Trena berandu Berandu dator, torri. trena itxeiten Trena egon. itxeiten. Bai, non? Bai. Ai, tresto. No, bai. Geltokia, bai. No, bestela. Bale. Ondo. Zen segunduan sartu da. Nion, Esan. trenaren keinu unibertsal, hau ez, horrela pizka bat, Atxutxu. txikitzaka hori, espero nuen. Bihurgune asko eta, baina, bueno, Eta irtsi gero gara. zuzenketa bat. Kontuz, Jubilatu holan eze. Jubilatu laster neue baizo. egira hemen, ze sasoikoa ditugun. Beitu, jubilatu holan ez, jubilatu sasoien. Erto, hidroina Ondo. zuek. Aurregun, jubilatu. Gora ondarruko jubilatuak, Jende ona, hartuko nuke euren adina orantxe. Beretan, Biruzera etorri Nik euren dana. Lako sasoia. Segurarrek hartu lekua, Niko eta Leire bestaldean. Ia beste iruko bat.
lortzen dugun. Depora. Bai? Batu, ordaindu. Ahoa, Erromerian, Dantzai. harina, euskal Zertu, dantzak, Bateriek, grupoa taldea. Zer da? musika Triangulo taldea, orkesta. kontzertua, Haue, Banda. Txita. eszenatokia, Baina zer da hori guztia? instrumentuak, Instrumentua eta- musikaria, Musikaria. artista, Baina zer da? Triangulo jole, bateria. Bigarrena. Bateria jolea. Bigarrena? Surfista. Bai? Tabla, surfeko tabla. Eta? txokatu Arroko baten kontra txokatu. Ondo. Surfeko tabla puskatu. Oso ondo. Ondo. Elkarri tomate botatzen. Ez dira tomateak. Ikusi. Paperbola. Hain sekondo egin du, Tragoa, Tragoak elkarri botatzen, Ez dira tragoak. limoia, Ez? izotzak, izotza. Tragoak. Ikusi nola egiten duen? Latak, Ez? granadak, Ez motel. edarie. globoak, Zer? Puztukik botatzen elkarri urezko. Urezko pusikak. Granada kotatzen. Hori esan nuen, seguran urezko pusikak ataunen. Hace infancia, Gogoan dut, elkarri. Granadak aritzen ginean. Joder. Bakarra, hogeina puntu. Bueno. Hau pasuek. Eroglifiko batzuk. Honepai, granada baten indarrerekin datozela. Ia asmatzen baditugu. Nikolaire, lehenengoa, badator denpora. Urpeko ontzitik atera ziren. torpedoak, Bai, oso ondo. Tor, ikusten dugun mailuta guzti, eta doiek pedira. Doak, torpedoak. Oso ondo. Granadekin batera ezinbestekoak gaude. Bai. Ume garaitan. Eta torpedoak eta bai. Ondo. Bigarren eroglifikoa denpora. Ez ezazu hori esan. Txotxoloa, txotxoloak. Txotxolo. Bai, oso ondo. Simeoneren izengoitea izango da, Bai. ez izena da, txolo. Txolo, bai. Eta orduen, zati bat ikusten du txo, eta bestien osorik, txotxolo, oso ondo. Eta bera ere ez ote pixka bat. Bera oso, Bai, ez da? bai, zango nuke. Zuek ondo, 1 puntu. Pasan mendeko kontuek kontakotzut. Ni otra nintzen oso maite min dute Julen Guerrerogaz, atletiken Bueno. jokatzen zabenin. Eta Beste honek asko, intzon, zapaldu, Jokalaria zen garaian, hau bai. eta lana dolatz orduan ja hortik aurrera. Listo, Listo. txotxolo, Bai. betiko. Bai. Eta naroak eta garmela ituren gero. Bai, txotxolo zerdari. Bale, bigarren eroglifiko parea, Naroa eta Karmele, lehenengoa denpora. Ziztu bizian eskutatu da, Ez. Akerra da. Akerra da. Arilla, kartak ez, akerra bai. musa, Bai. mus. Zitu Eskerra. Bai, Hoi da. bai, Ah. bai. Goian museko jokaldi bat ikusten gabiltz, behian akerra, kendute kerra, muskerra. Oso ondo. Ondo neskak, Zaleak zarete, musean eta... nik ez dakit ibiltzen. Ni leheno, oain gutxio. baina bueno, jakin bai. Bai. Ondo. Ba, ez bada. Bigarrena zuek, denpora. Hori ikusiko duenik oraindik ez da, Mojatu. tu bai, eta monja bestera batera, venga. Tu, sortu. Ona. Sortu, oso ondo. Sor, Maria, sortu, oso ondo. Ederto. Inork ez du topo egin nahi berarekin komentuan, ba, ez bada. Usi duzu sortu, ez beste. 1 puntu oso ondo. Arek eginako pastak ez ditugu probatu nahi. Ba, ez bada. Amai horretain, ez pare bat eroglifiko zuen zape, ondo? Asmatzeko prest. Bai. Lehenengoa denpera. Laborategi horretan aurkitu dituzte hainbat, Parti, bai? Bai? filma, Bestera batera filma. partikulak. Bai. Mr. Binek ingelesez hitz egiten du eroglifikoetan. Hasi! Hori beti. Parti eta pelikula bat. Aurreko zatiz ez, peli ez, kula bai. Partikula, oso ondo. Ederto. Zailen egin da, segura? A ver. Ia bigarrena, denpora. Hau daukagun. Nor da? Asterix? Beste pertsonaia bat? Behien zer ikusten du? Ama, Bai, ama bai. Ama. Ama bai. Zeizen dauka horrek?
Zaindu. Astia. Zaintzaia. Ama. Asteriz, Obelix eta Panoramix. Panoramix ez? Panorama. Panorama. Ja, nik esan, zailena egin da zegoen eta... aurreko ondo. Dale. 50 puntu segurara. Ondo. Panorama, berdin du xamarra, Bai. niko leire puntua komeni, Bai, bai. Eta komoina ere, bai aukeran. Hotzen ba, lebiziko eskua. Askoz gehiago deskantzatuko nuke, hauetako zein ez da Uribarri Ganboako urtegiko uartea. Untxien uartea, zaldiena, oreinena, edo katuena. Katuen uartea. Oso ondo. Untxien uarteak izedan atiez. Abai? Untxi pare bat uste mazu zen, alako zuogei egunetan, Bai. beteta. Artistak dira. Bokala? A. Eta entzun? Akelarrea bestia entzun dugu, galdera da, hauetako zeinak ez du parte hartzen bertan. Jazz Woman, Aneguria, Labasu edo Ziztada eta Erlaz. Jazz Woman. Ziztada Erlantz. Bikain. Oso ondo. Bokala? Eta aurrera. Ze ekoiztetxerena da logo hau. Paramount, Universal, 20th Century Studios edo Lionsgate. Paramount. Oso ondo. Bokala? O. Askoz gehiago deskantzatuko nuke. Aurrera. Entzun? O. Jota? Roma. Tarantela bai, baina napolitana, tripolina, fiorenzina edo romana. Napoletana. Vero, ondo. certo. Bokala? I. I. Bide batez, eskuminak Luka gure Erromako lagunari jarraitzen baditu Erroma euskaraz erakusten. Bai, bisitari askori. bai. Zarka bat. Niko eta leire? Askatu. Komotin, no? Gauean izango banu goizean dudan logura. Oh! Hau nik idatziot? Bai, ez da. Oso, komodina! Nire biografiako Gautxoriak. datu bat. Gautxoriak izan. Naroa Karmele, bigarren eskua. Uste dut jan egiten dituela. Nola du ez izena berria egunkarian komiki zintak egiten dituen komiki gile honek? Astolatza, mandomotela, zaldieroa, zezen makurra. Esan dizu. Mandomotela. Errebotea? Astolatza. Errebotea? Zaldieroa. Zaldieroaren zintak atera dit, eta bar, bokala? Ah. Ba, Naroa Karmele, entzun? Ba, gizien nortzutien. Hauetako zein ez da J. Martina taldeko kide. Katxalin Barzena, Ane Negeruela, Javi Jorajuria, Ane Barzena. Ane Negeruela. Nogeneko abeslaria baita. Azte abeslaria gainera, bokala? Gazte taldea. Bia, Naroa Karmele, aurrera. Hauetako zein herrik du igerileku naturala portuan. Mundakak, mutrikuk, ondarroak, ala iek. Vale. Mutriku. Eta beste bokal bat. I. I. Aurrera? Entzun?
We are the children. We are the world. Wow. We are the world. Abesti zoragarria. Nork idatzi zuen Lionel Richierekin batera kantu hau? Michael Jacksonek, Bob Dylanek, Bruce Springsteenek, Tina Turnerrek. Guztiak agertzen dira. Bai. Bideoklipean. Idatzi? Bai? Bob Dylan. Honek ez na egoten nahiko lan zuen. Lokazten Bideoklipean da, da. bai? Bob, ez natu, bai? Igual kontzertutik etorrita. Euskalo. Amaiur Inés, Bruce Springsteen. ze gazte ze guapo dago hemen. Niko Leire? Michael Jackson. Ja. Oso ondo. Hau, bai gazte, Bai. Pentsa? Pokala? O. Ez da. We are the world 80 herrialde da, Ba, ez dagorik. Saiatu? Askatuko dugu. Esan. Bi galtzerdi sartu eta garbigailuak bat atera. Buah, hau nik idatzi dut. Zer da, zure bizitzen pasantean. Amaiur eta Inez, iritsiko aldako modina segurara. Ai, a ver. Seguru. Hori diote goiztiarrek. Hau ez ego guri gertatu gara. Nor nahaztu digu adimentxuk Lady G-rekin. Candido Uranga, Ramon Agirre, Joseba Paula Zagan hartzua zua. Ramon Agirre. Ramon Titi! Guau! Bueno. Ondo? Bokala? Ramon beti ondo. Eta entzun. Nola du izena entzun dugun abesti hau agiri deneko musikalak? Mouth, eyes, her, arms. Aiz. Nola da musikala? Mouth. Jaer. Yes. Bai, ez zaguna. Bokala? E. Eta aurrera. Zein da Baztandarren biltzarra festako ikur nagusia? Orga desfilea, lore merkatua, txerri lehiaketa edo Simaur borroka? Hasta unen. Txerri lehiaketa. Bai? Orga desfilea. Aukera Ondo. nolako bai. Ze bokal, Niko Leire? I. Hori diote goiztiarrek hirugarren ere bai ez? Aurrera ba, Amaiur eta Inez entzun? Ileak arratu berri, oialezko erokia, perlazko lepoko edo paparregalean horratza. Galtzerdia. Zeit estali dugu Madame Birrotz taldearen birrotxak abestitik, izotz, harri, kristal, ari. Izotz. Ari. Naroa, Carmele? Kristal. Kristal galtzerdia. Bokala? Naroa? O. Carmele? Hori diote goiztiarrek, haze aukera, Komo baina lortzeko? Alegin duko gara? Bai. Egun sentia ilunagarra baino ederragoa da. Hori diote, goiztiarrek. Euren zago! Ondo! Naroa eta Carmele! Baina! Komo baina? Bueno, bilboko festetan da ikusten. Hori ere egia. Markagailuetara goaz adidan, okirurun da marreta bi komodin, ataun donostian. Zuzurri, zurieta, lareun dogei eta komodina, segura, berrundin urami puntu. Zein da zuzena, ondo erantzun, konzentratu, hiru taldeak, Niko Leire zeuekin hasiko gara lehenengo errondan, arte martzialak dira. Jiu-jitsu, judo, karate, aikido, andong, sumo, wasabi, muay thai, pad thai, kung fu, taekwondo. Karatea. Judoa. Taekwondoa. Oso ezagunak orain arteko guztiak. Kung fua.
Txinako arte martziala. Jiu-jitsua. Japoniarra hau. Muay Thaia. Tailandian sortua. Oso ondo. Aikidoa. Azken zuzena? Komodina. Komo baina? Ziteken hemen ere. Egun da berroita mar puntu. Gora egingo dentzu? Naroa eta Karmele. Oso ondo, zeuek hasi bigarren errondan, gorria adierazten dute hizkuntza desberdinetan. Red, roso, vermell, grok, rot, roten, giallo, punainen, rot, deark, vermello. Red. Roso. Trozo. Tari ere, bai. Bermel. Katalanez. Bermelo. Vermelho. Auskera, baina. Portugalera zondo, bai. Rot. Komodine. Erabiltzeko dagota. Punainen Finlandiara. Deark. Irlanderaz kasu honetan. Azken zuzena. Tabula guztiko puntuak eskuratzeko aukera. Roten. Ingelesez ustelduta, esan nahi du horrek. Niko eta Leire. Komodine. Eta puntuak, urrezkoak. Roten, Nederlandera, zendo berroita mar puntu. Eta hirugarren eta azken tabla. Amaiur nahi nire zeuek hasi. TikTok plataforman euskarazko edukia sortzen dute. Ane Peacedo, Luma Otaño, Pello Errota, Yanira Txurra, Alex Etxegibel, Inigo Aramburu, Iker Iribarren, Ane Pikasa, Julen Portillo, Andoni Etxezarreta, Goiatz Labandibar. Ane Peacedo. Zantzari, Fina. Julen Portillo. Komikoa, besarka bat porti. Luma Otaño. Egunerokotasuneko edukiak sortzen ditu honek. Yanira Txurra. Liburuen gomendioekin. Inigo Aramburu. Moda ditua. Alex Etxegibel. Humorezalea hori. Andoni Etxezarreta. Errezetak egite ditu honek. Azkena. Iker Iribarren. Ondoak izkite, Beste zukaldari bat, endo berroita mar puntu. Tamarta gaiotaragoa, 610 puntu, Niko eta Leire. 570 Naroak eta Karmelek, 570 Amaiur eta Inez. Lastima! Zagoa. Gaur iritsi eta segurara buelta egin behar. Bide laburra baina zer moduz pozizioan da bikote? Oso ona. Oso finaritu zarete, Benetan, Publikoaren babesa ere izan dugu. Merezitako gainera. Horre, zakoa irabazi eta proiektu batzuk eta bagenituen. Horrengo bateako. Bilatuko duzu beste bideren, Bai. Eta topo egingo dugu seguran, seguru. Bai da. Apa, bikote, mila esker! Niko eta Leire, Naroa eta Karmele, klasikoak, ETV baten. Bai ez da? Zema sokatira aurrez aurre? Batzu beste batzu baino gehiago. Nola, Karmele? Hirugarrena izango da, aurrez aurreko, Bueno, sokatirak, zuek jokatu dituzuet denak, orain arte. Bai. Gero kontu da sokak nora egin duen, ez da? Claro. Hasi aurretik zein da zuen estrategia une honetan? Erantzun. Bale, oso lagungarria, erantzun zuzen eta azkar. Ja. Erraza irudi. Bai. Ia, ba. Hartu lekua. Naroa eta Karmele zuek erantzuten lehenak, guazen sokatira. Denbora! Nola du izena, hitzen jatorria aztertzen duen filologiaren adarrak? Paso. Etimologia, zein da berotegi efektuko gas nagusia? Karbono dioksidoa. Oso ondo. Zein aleazioz dago egina txilidaren haizearen orrazia? Urdina. Altza iruz. Zer ekoizteagatik da famatua Rolex, marka? Erlojok. Ondo. Ze mendetan hasi zen dadaismo mugimendua? 18. 20garrenean. Zeiritan jokatu da urtengo Europa Ligako gizonezkoen finala?
Bilbo. Bikain! Estatu Batuetako zein estatutan jaio zen Beyoncé? Paso. Texasen, ze herrialdetan gertatu zen krabelinen iraultza. Portugal. Ze bi hizkik adierazten dute nazioarteko unitate sistema? NU. SI. Ze irla aipatzen da Asier Urbietaren azken pelikulako izenburuan. Paisaien irla. Ondo. Ze izen du presio handiko fluido baten bidez lurrazpitik gas ateratzeko teknikak? Fracking. Frackinga da. Zenbat atz ditu esku bakoitzean ete estralurtarrak? Bat. 4 ditu. Ze itsaso dago, itsaso beltza eta Egeo itsasoen artean. Itxaso gorria. Marmara dago, jarraitu abestia. Artillero, dale fuego, ezkontzen zaigula. Pastelero. Bai. Ze idazlerena da playback eleberria? Paso. Paso. Miren Amurizarena. Zenbat segundo daude 2 ordutan? 7.200. Bikain! Ze zerealekin egiten da seitana? Garia. Gariarekin? Ondo naro. Tope. Ze urtetan atera zen Star Warseko lehen filma? 75. 77 zein euskal hiriburutatik igarotzen da Arga ibaia? Iruña. Iruñat. Zein kontinentetakoak dira jatorriz kalabazak? Amerika. Amerikakoak. Jarraitu atxotitza, zaldirik ezean, asto Asko. gainean. Zenbat ene ditu Madonna abeslariaren izenak? Bi. 2 ditu. Ingelesezko zein izen hartzen dute baimenik gabe jasotako posta elektronikoko mezuek? Spam. Spam. Uztaileko ze egunetan izaten da Sanferminetako txupinazoa? 6an. 6an. Zein da Euskal Herriko eraikinik altuena? Paso. Iberdrola dorrea. Zein futbol txapelketako abestia izan zen Shakiraren Waka Waka abestia? Mundialekoa. Futboleko mundial txapelketakoa. Zein herrialdeko hiriburua da Katmandu? Nepal. Nepalekoa. Kondairaren arabera, zein animaliak eman zien bularra Romulo eta Remori? Pellak. Otxoak, zein koloretako... Ondo, nara, karnale! Eusten eta betzen! Hobetzen aia. Zokatik osona? Hortxe? Ja, harina eta azkarra hasten da, eta alde batera edo bestera due. Zer modu zeuek? Ondo. Hau, zuek, urrengo biluzera. Finalean dira berriz ere, Leire eta Niko, sokatiran aurrera eginda, polemika txiki bat ere izan dugun arren, jabetuko zineten, Naroa eta Karmeleri egindako galdera bat, Nikok erantzun du, zuzen erantzun hori ere, baina soka zuen gana itzuli da noski, ala gertatuko baita, biluzen aurrerantzean. Halere, kontuz aurrerantzean noski, zue konforme, ezta? Niko kasmandu nahi du dena, nireak besteenak. Lapsus handi gaur, gau ja egun luzea eta... Baina ona, Bai. Eta hobeto bukatuko bagenu, zakoa irabazita, gaur, biluzen, jokoan, 27.600 eta 50 euro. Ondo! Denak buruz, Tolosaldea, Ondarru, Deba, eta segurako publiko bizkaina gaur. Aupa! Ni ezkerren hoi. Eskerrik asko! Etxekuei, tilin, gurekin bat egiteko momentua da. Aplikazioa, tilin. Bai, makarroi izaten? Venga, atara. Bidot, ez gau ez da komeni, baina hori beste baterako. Ez, Makarroiak, ez dakit. Bai, afaltza dituzue makarroiak? Nik amak emoten honazten, makarroiek amak emoten dagoena beti, aldoten nire. Makarroiak gauez edo iluna dagoenean parrandatik bueltan. Orduan berezi. Edo noiz. Dena dela. Edo noiz. Bale, Leire eta Niko, asko eragiten duzue burua? Batzuk. Pentsagari handia zarete. Buruari buelta batzuk bai, ezta? Bai. Batzuten ez da komeni bez horren beste, Ja, bai. neurrian. Bai, bueno, gauze ederra da, eta pentsatu, eta razoimena, filosofatu. Filosofatzen duguke. Batzuk behar lukete gutxiago, besteek gehiago, denetik dago, Zer zarazu, Platon, Aristoteles. Antxon. Aintzinako Greziako ekosu Izena hor dago, bai. bai. Antxonen teoriak eta bai. Leire, Niko, adi, galdera hausia izango dalako. Kristo ondoren, batzuk hortxe mugan egongo dira, Kristo ondoren jaiotako filosofoak dira, denpora. Agustin Hiponakoa. Paizea. Averroes. Uste bai.
René Descartes. Bai. Tomas Aquinokoa. Bai. Erdialakoa. Tales Miletokoa. Greziakoa. Diogenes Sinopekoa. Tare, Diogenes. Ez. Epikuro. Tare, Gregoa. Vale. Lao Tse. Txinoa, jakintzat. Bai. Lehena igual, Bai. Hoi dago duda. Seneca. Seneca... Hostia, hortxe bilikoa. Jarri zenez. Simone de Beauvoir. Bai. Bai. Confucio. Leheno. Bai, vale. Kriston da, ez, bai. Leiretaniko, egiaztatu egingo dugu. Amaikakoa! Bikain! Tartea batzu, nabarmenago noski, Simone de Beauvoir, 1908an jaioa. Mugako batzuk ere baziren, Kristo aurretik, 551 urtean jaioa izen Konfuzio. Agustin Hiponakoa, 354 urtean, hortxe mugan zirenak. Bikain, bikote! Leire eta Niko, 27.650 euro daude jokoan gaur Miluzen. Amaikakoa osatu dugu. Urrezko galdera dator. Neumoniaz hil ziren bi. Denpora. Ni idea. Ondo pentsatu, 27.650 Simon de euro jokoan. Igual erdiarokoak, ez? Descartes eta Aquino igual. Bale? Vale, venga. Leire eta Niko. Ia zer gertatzen den, gaur, Miluzen. Momentuz, amaikakoa osatuta 1.000 euro eskuratu dituzue gaurko egunean. Eta honena, talbiste honena, Sakurako bidean kokatu zaretela. 27.000 eurotik gora. Leire eta Niko, zer egingo genuke? Ez dakit. Diru gehiegi. Filosofia behar da hori kudeatzeko ere, Momentu honetan, zer da, barruan daukazuena? Urduritasuna, jakin nahia? Jakin nahi, ja. Rezon bat, hola. Jakin nahi ja guzti duzeit. Leire eta Niko, hau pasuek. 27.650 euro jokoan. 1.000 euro eskuratu dituzue, eta urrezko galdera. Ze bi hil ziren neumoniaz. Aukeratuen artean, René Descartes. Bai? Neumonia ziltzen bai, Stockholmen 53 urte zituela. Zer, Leire eta Niko? Suertea, bakarra, hoi, boleo zinditxe basik. Esperantza gutxi. Zalantzarik izan duzue baten batekin edo ez? Hartu bizen eta listo. Bai, bizenta. Orduan esan mesedez, Descartes. Leire eta Niko, 1.000 euro eskuratu dituzue. Orain arte irabazitakoekin batera oso ondo, ia 4.000 euro zuenak dira, baina adi, zakua banatu dezakegulako gaur Miluzen. Tomas, Aquinokoa, erantzun zuzena da? Aipatu dute! Simone de Beauvoir aipatu dute! 1.000 euro gehiago dira! 3.900 azte finala, azpuntekin ikutu dugu zakua, ez du urruti behar. Leire eta Niko, segi! Niko, txarro zaparra da zuentzat, txarro zaparra da etxeko guztien zatorregotiarren, mila esker! Horor! Ia banatzen dugun, Bai.